egon da ikerketa prozesu bat iteko bai gure partetik, baina ikerketaren zati handizena deportauen zelitartekoak eta lagunek egiten dabe. Historizek Europa zeharkatzen dugu, eta guk klaruk igendun koprodukzio formula batera joan behar ginela proiektuaz, eta gure lehenengo topaketie gure frantziko ekoizdiegaz fipadoken da, bertako bileratan parte hartzen dugu, proiektu aurkezten dugu, eta hor babeldok interesetan da proiektuen inguruen, eta hori zezan lehenengo topaketie beste ekoiztetxe bategaz, eta gero Txekiar Republikara praktikamente kontaktu ezberdinen bitartez atiek joten hasi ginen, eta horre sorti eduki gendun, bertako ekoiztetxe baten Jordi Niubo dau, exiliatuen lobiedana, sensiblie gai honegaz, eta berak lagunduzkun beste ekoiztetxe baten interesa lortzen. Eta hor sartzen da, Cinepoint, dela beste ekoiztetxe bat, Txekiar Republikan, eta egiz esan, arkitektura hori osatzien nahiko harine eta erreza izen zan, ze hiru ekoiztetxiek sinisten bien historizen potentzialien. Eta egiz esan harreman berezize izen da, polite, komplikau batzutan bebai, ze arkitektura hori osatzi ez da erreza izeten, baina bai adibidez prozesu kreatiboan eragin positiboa duki deuz, ze montaje prozesuen oso ganien egon da euren begiradi bai. Azkenien begirada, kanpoko begirada hori eukitzi garrantzitsue da, aberazteko histori bat herrialde ezberdinek partekatu behar da bena, ez? Festivalan estrategizen ikuspegi batetik oso, ez da egite, ez gendun igual estrategirik eraginkorren nahi, baina hor euki gendun aukera bat, eta zen zeritarteko danak Pragara joan behar ziren frantzisek zuki omentzera, eta esan gendu, dokumentala oin orkestu behar da, kontestu honetan, zelan edo alan, korrikak aberen duen, proiekte usanan, gure Txekiar koizliek erabaki bane zinematara joatie bigarren mundu gerrien urte hurrenagaz batera, 80. urte hurrenagaz batera, eta holan izen zan, ez? Lehenengoan estrenaldize, gero zinematan egon da, eta gero bidali dugu festivaletara bai, eta hoen gabiz bide hori egiten, ez? Donostin egon da, gero pesaken egon gara dasari bat irabazi duguan bai, beste festival batzutara ez gara jun, aukeri eukin arren, eta oin fipadoken egongo gara bai, eta, hor gabiz, azken baten egin dugu lanketa bat nazio arte mailan ezagutzera emoteko historize, jiglaban egon zan, eta hortxe gabiz, gure benetako interesa da alik eta leku gehienetan proiektetie, kakine ez da larreza, dokumental bat alik eta leku gehienetan proiektetie, eta hortxe gabiz, eta izan sare polit bat osatu dugu, ze momentu askotan arrastreta sentiduten gara, eta hori hona da, arrastreta zenitartekoak, deportazioan inguruen lanien da bizen elkartiek eta bai asko tiretzen dabe, eta hortxe gabiz. Nik sentiduten dut, zinietara doan pertsoni onkitu iten dela, dokumentala ikusten da benien, eta benetan marketan da ben dokumental bata, eta pentsetago ganera zinien ikusteko dokumental bat ala. Gero dakiru telebistatara joango dela, eta ganera proiektu honen atzien telebistak sartu nire du bai, baina nik benetan gureko neke jentiek zinetan ikustie dokumentala, eta uste lantalde guztiepe hori gure da bela. Eta eukiten gabizen arrerie, orokorrien hona da, esan gurot dokumentalak deko zen, ez da izango muga, azken nire historia bat potentia ban, ez deko mugarik, ez? Baina ez da hain erreza dokumental bat zinareto batera erun eta jentie modu masibo baten jutie, hori oso batxa da. Horren aldeen behar dugula pentsetan dut, eta gaur gauz alegin egiten da oinarte oso estimaduek sentidu izen gara dokumentala erun dugun leku guztizetan, ez? Lanan balizoa ikusi dugu jentiek eta nino badekogu bide bat egiteko. Guk ikusten gendun dokumentalagaz batera, nino badauzela arlo batzuk ikertu behar direnak, eta maila baten kontaktu batzuk errestu gure gendu zen.
Onio Frantzisek Zukin zerrendatan reklamatu bako urnak dauz, herrialde ezberdinetakoak, eta informazio hori jentien eskure ipini gure gendun bebai. Etxo dokumentala akabetan da esaldi horregaz ez, onio 85 urna dauzela reklamatu bakoak, eta gu pentsan gendun, sentiuten gendun biharrezkoa zala zeozelan hori ingerra emoti, Eta ondino garren bebai joango gara geusak argitaratzen kanpoan geratu dizen historizek bebai. Badeko guz idea batzuk bebai Jradizko kontzentrazio esparruen inguruen lanien dabien lantalde gaz unidade didaktikoren bat edo komikiren bat eiteko bebai dokumentalagaz. Pentsatan dugu oso ondo azaltzen dabela Europako 20. mendien bizi zen daben drami idea totalitario eta gerriegaz zerikuseko drama hori oso ondo irudikatzen dabela. Eta bueno, hor gure dugu, lanketa bat egin gure dugu, ez bakarrik dokumentaleko lantaldiek, baizik eta dokumentalan inguruen osatu dugun sare hori oso pozik dago dokumentalagaz, da ikusten dabe dokumentala aukera bat dela gizarteratzeko gertaera batzuk, gizarteratzeko balizio batzuk, memorizen lanketi egiteko. Bueno, egiten dugu aldoguna bebai, lau gara, eta hori festivalak, kezi Goia Saristako kanpaine, gero, kezi komiki bat egin gure dugu, heltzen garen lekuraino eta hor gara izapur bat aldoguna egiten.